Zero, Bueno, saiatu gara aleita polina egiten da. Zaget. Eta nundi sortzen da ideia? Idea sortu ze, beti saiatzen gara egiten zerbait berria. Ja, zaila da, badire kriston idea pila ginen, minio, bueno, saiatzen gara zerbait berri egiten da. Aurten okurritu zigun, azeri egizin ikia. Eta zerbait egiteko berezi hole ginen, sukin. Su eman alde, osea, egin bi azeri zulo, su eman alde batean eta azeri izitu eta ateitzia bertzaldetik, hori zen idea, eta bueno, indu ateitzia kia bi aldetikan, eta nahiko desente ateita. Noiz hasi zineten prestatzen? Ferik eta ero, handa hilaute doa dola. Eta zenbat zate zuen kuadrilan? Bastante, hogei da, ateikara igual hogei persona kantatzen, hogei. Eta erresa daula biltzia olentzero egiteko? Gogu zaten jo, gustatzen zio eta bueno, ez da holko. Hemen baizue kostumbre handia, ez? Lesakan betitik, ni beti zautu eta gustura. Zenbat urte atera zarela zu adibidez? Txiki zage, seguro zage, bastante mola. Zer da zailena, olentzero egitea edo gero hemen kantatzia? Olentzero egitea bere zaila da, beti badire problemak eta hola, bueno, kantatzen gero beti nerviostetzera eta teitzen dira gauza gaizki eta azken ondarko izortzen da dena, la hostia, izortzen da dena. Aizu, eta nola ospatu behar duzue? Maskaria. Horrekin zer irabazi duzue, badakizu zen badiru? Boz? Diru gazai, diru minio ilusio egiten du, bero arratxin hemen ateitzik. Azorionak eta mila esker. Zazi, Bihar berendatzeko botila duakin